Esango neban txikitzatik betidan ikuste izendatela holan pizkat zientzira zer ikusi dauken gauza. Adibidez, akorda denaz txikinan itzanean, aitzak adibidez arreinetarako korainak berak eitzen izan dituz beti. Ordan beraz, eten itzan ikustenia zelan eitxe basan dori dana. Da beti ukiotori kuriositatea zelan sortzen da bezen edo. Da ero bai askotan beraz ikusten basan pioa dokumental gizakizen inguruan edo unibertsuen inguruan eta orduan nik esango nean askanean horrek danak relazio estu haukola zientziraz, ez? Kimika gradua eban, gero masterra behin eban eta doktoritzia itxen nago. Da, bueno, egiz esan nire lehengoko aukeria esan doktoritzia itxia, baina hori, kimika graduan ziar konturatu nintzen bai gustatzen datela ikerkuntzia, ez? Baina ez neuan oso ziur horretara nahi banean dedika edo ez. Orduan, hori, 3. maila bukatu nebanean, dezidu neban eitxia praktika voluntarizuak Polimateko zentro baten, Donostin. Da, benetan esperientzi oso aberasgarria izan zen, ze aparte ikasi pizka gehitxua zer ziren polimeruak, hori, ikerkuntza arloagaz erlazio estu hauen joan, eta bebai, ikusi neban zelan laboratorizoko girua zintzen benetan, zelan doktoretzako ikasleak zelan eitxe ben lan, eta bebai, jente asko ezagutu neban, da benetan oso aberasgarria izan zen, da hor txeukin eban lehengoko kontaktua ikerkuntzia, ez? Eta gero, mastera mailarako lanian adibidez, bebai, aukeria mogusten, ez? Kanpora, Ameriketara juteko, eta zikeran esaten eban, ez naz ikusten gai, inglesez, ganea ikerkuntzan inglesa asko erabiltzen da, da nik momentu horretan inglesaz ez nintzen oso gai ikusten hori aurrera eruteko, da aparte txiki sentitzen nintzen, ez? Eta baina hori esan eban, baiak aukeria moten aben, zehaitxik enazungo, ze hon gaztianaz, eta zelan da, hon espoteitzen, gero behira, ez dutengo. Da orduan nik ustot horretxek zabalde guztala tiak doktoretzia itxeko, ez? Da nik ustot bai etorkizunera behira askanean doktoretza bateaz ate asko zabaltzutu zela lan munduan, beste zentro batzutan lan itxeko, beste enpresa batzutan, bai kimika arloan, bioteknologia arloan, biokimikan, da nik ustot oso garrantzitsua dela jentiak ikertzia. Ze oso aberasgarria ikusteot gizakizon bizitza hobetzeko eta bai, ez? Adibidez, enfermedade asko daoz, nun ikerketa asko behar da aurretik, lan handizen behar da aurretik, eta nik ustot askanean doktoretza bateaz zeure granitua zauzela aportaten, ez? Askanean gaixotasun horrek guztizak hobetzeko asmoaz edo. Nik ustot lehenengo eta behin pizkat interesa eukibidala zientzi munduan, ez? Ze badaut jente askori esako nahi zebez interesaten zientzira, orduan ez behatz interesaten, ez esango neban. Baina bestelan, egiza da, askanean gaur egun askok pentsaten dugu, iguale, kimika arroa ikasia bena edo fizika pertsona oso listo edo izan behar zaila, da ez dauko gozetan nolan izan. Zaibez nire kasuan, inotzut, batxier batian kimikako azterketa batzuk ez nebasan gainditzen, eta gero batxier bizan egiza da pizkat salto emone bala, baina sekretua horretan dago norberak enbiar da bela. Hau da, izan behar zaila organizatua, langilea, eta benetan nahi bada gauzak ondoen, esfortzatu emizarila, ez? Ez atzula derrepente, danak zeuna izin moguan urtetia edo nota honak ataratia, o lo que sea. Orduan ipentzateot edo norek aldabelaen kimika, baina hori, pizkate izan behar zaila zaotena ez, langilea, esfortzaten behar zaila, da nik usteot zeure partetik ipinitza edo zer aldala atara, así que bai.